aurkeztu, printzipioz proposatzen din aurrekontuak dira herritarrei behira eta bueno, krisi ekonomikoak asko markatu ditugun aurrekontuak. Bueno, 2012ko udala aurrekontuen zirriborroa prestatu du Oiartzungo udala. Datorren urteko udala aurrekontuak berriz ere zurtziarik handienerekin planteatu dira. 2012a ekonomikoki oso urte txarra izango dela aurreikusten baitute adituek. Gisa honetara, beste urte betez, gerriko astutu beharko du udalak, Oiartzun eta herritarrengan pentsatutako aurrekontuak aurrera atera izateko. Kontuan hartu behar da, herritarrak direla krisi ekonomikoa gehien pairatzen ari direnak. Horregatik, eurengan pentsatutako aurrekontuak proposatzen ditu Oiartzungo udalak. Udal aurrekontuen helburua bizi dugun errealitateari aurre egitea izango da. Gastu sozialak eta herritarrek jasotzen dituzten zerbitzuek lehentasuna izango dute aurrekontuetan. Oiartzuarrei zuzenean eragiten dieten gaiak bai dira. Hauei lehentasuna emanez, beste arlo batzuk bizi dugun egoera ekonomikora egokitu beharko dira. 2012ko udal aurrekontuak egiteko orduan, azken orduko esusteko batek eragina izan du, azaroaren 6ko goldeak. Hauek eragindako kaltek, azken orduko aurrekontuak moldatu beharra eragin digu. Oraindik uholdeek eragindako kalte balorazio ekonomiko zehatza ez badu ere eskuartean udalak, aurre ikusten dugu hartu behar dituen konponketa batzuk aurre eraman berdila, eta horrek udal aurrekontuan islada handia izango du. Bestalde batetik, udal honek oinarritako bat herritaren parte hartzea udalgintzari eta herrigintzari dagokien gaietan izango du. Horregatik, 2012ko aurrekontua lantzeko orduan, anbizio handiko parte hartzeko prozesu bat prestatu du. Helburua, udalak prestatu duen oinarrizko dokumentuarekin, gaur arratsaldean aurkeztuko dugun horrekin, edukiak herritaratzea eta herritarren aldetik dauden proposamenak biltzea izango da. Uholdeen inguruko hausnarketa eta tasa politika berriaren irizpideak ere xetasunekin azalduko dira. Hilabete inguru iraungo duen egutegia markatu du udalak, auzo guztietan batzarrak egiteko. Gaur bertan hasiko da prozesua, herri batzar batekin, eta batzarraldi honetan parte hartzeko gonbidapen berezi egin zaie kultura, euskera, gizarte eta kirol arloko eragilei. Eta batez ere gaurko batzarrian arlo horietan izituko dugu. Auzoetan, azalben orokor horietaz gain, auzo bizitza indartzeko neurriak hartzeko proposamenak jaso nahi dira, eta 2012an auzolanean proiektua garatzeko egongo den partidaren berri emango da. Bestalde, komertzio txiki, jatetxe eta tabernariekin ere batzar berezi bat egingo du udalak tasa politikaren proposamen berriak azaltzeko eta bereiekin batea lantzeko. Herri eta auzo batzar hauetan jasotako ekarpenekin eta oposizioak egiten dituen ekarpenekin abenduaren 15ean bukatuko da 2012ko udal aurrekontua gizarteratzeko prozesua. Honela, herri batzar bat egingo da, egun horretan, eta horre emango dira, edo horre aurkeztuko da, bimitiko dokumentua. Guain, azalduko dut, auzo batzarra unez izango din. Gaur esan dugu bezala herri batzarra, udaletxeko areto nagusian egingo da. Ostiralian, azarako geita ostian, Altzibarren egingo da auzo batzarra eskola zerretan, 7:30. Datorren astelenin 28an gurutzen ingo da auzo batzarra Gizarte Elkartean eta Ergoienen ebai, auzo kalten, 8:30 bigarren hau. 29an Ugaldetxon ingo da auzo batzarra Atamitzen arratsaldeko 7:30. Azaroako 30an Karrikan ingo da Artaso Elkartean 8:30. Abenduak batian ingo da Iturriotzen 7:30 eta Arragoan bebai 7:30, lehenengoa Iturri berri elkartian eta bigarna aldegun elkartian, eta gehoia ondoren guztien ekarpena jaso ondoren abenduak 15 ingo genuke azkeneko herri batzarra.